Ongi etorri historiak ahotsa du saiora, non denboran zehar bidaiatuko dugu historiaren norabidea aldatu duten pertsonaia liluragarriak ezagutzeko. Gaur, gure denbora makinak 20. mendearen hasierara eramango gaitu. Probetaz, formulez instalitako arbeles eta distira oso berezi batez betetako laborategi batera. Marie Curieren laborategia, zientzia betiko aldatu zuten elementuak aurkitu zituen zientzialaria. 1920 jarri dut, eta bat zuria eta segurtasun betaurrekoa jantzi ditut. Beraz, Marie Curiek bere laborategian sartzen utziko dit. Marie Curie 1867an jaio zen Varsovian, Polonian. Herrialdea Errusiar inperioaren menpe zegoenean. Garai hartan, emakumeei ez zitzaien unibertsitatera joaten uzten Polonian, eta zientzia ikastea oso zaila zen haientzat. Aldi berean, Europa iraultza zientifiko bat bizitzen ari zen. X-izpiak 1885an aurkitu ziren, eta 1886an fenomeno misteriotsu bat aurkitu zen mineral batzuetan. Eta horrek, zientzialarien arreta erakarri zuen. Inork ulertzen ez zuen energia, ikusezin bat igortzen zuten. Europa osoko zientzialariak oso harrituta geratu ziren. Une aproposa zen, jakin min handiko buru batek historia aldatzeko. 3, 2, 1, aireratzea! Bai, hemen nago, laborategi honek produktu kimikoen eta arbel klarionaren usaina du. Eta hor dago Marie Curie bere bata zuriarekin, esperimentu batean kontzentratuta dagoela dirudi. Kaixo, Madame Curie, ohore bat da zu ezagutzea. Ongi etorri bidaiari jakin mintzua. Kontuz probeta horiekin. Gauza harrigarriak ikertzen ditugu hemen. Naiz eta batzuetan laborategia nahaz pila baten usten dugu. Laborategi hau ikusgarria da, Marie. Bai, baina ezen beti horrela izan. Nire hasierak zientzaren munduan pizka bat zailak izan ziren. Hasieratik az gaitezen orduan, ados? Marie Curie, nolakoa izan zen zure haurtzaroa? Sekretu txiki bat kontatuko dizut. Nire benetako izena, Maria Skłodowska da. Varsovian hasi nintzen. Eta nire gurasoak irakasleak ziren. Txikitatik maite izan nuen ikastea eta ikastea. Oso haur jakin mintzua nintzen. Zoritzarrez, ama oso gazte galdu nuen. Eta gauzak nahiko zailak izan ziren. Are okerrago, emakumeek ez zuten unibertsitatean ikasten uzten. Zientzia dezakezu? Baina alternatiba arriskutsu samarra aurkitu nuen. Lurpeko unibertsitate batean ikasi nuen. Emakumeentzat irekita zegoena. Zentro hauei unibertsitate flotatzaileak deitzen zitzaien. Etengabe aldatzen baitziren kokapena gobernuaren kontrolak saihesteko. Harrigarria, uste nuen emakumeek ikasi zezaketela garai hartan. Beno, ez, sin justizia. Eta nola jarraitu zuen zure historioa? Varsovian gobernanta gisa lan egin nuen. Gobernantza bat etxeetan aurrei klaseak ematen dizkien irakasle batek antzekoa da. Diru kopuru ona aurreztu behar genuen, nire ahizparekin akordio bat egin nuelako. Parisen medikuntza ikasten lagunduko nion, eta amaitzen zuenean, ara, bidaiatzen lagunduko zidan. Libreki ikasi ahal izateko, eta hori gertatu zen. Ze polita, zuek aizpek elkarri laguntzen zineten ikasten. Eta ezadazu, Marie, zergaitik Paris? Beno, Parisen emakumei ikasten usten zietelako. Gainera, Sorbonan sartzea lortu nuen. Fisika eta matematika ikasteko munduko lekurik onenetako bat. Zer? Sorbonan, Parisko unibertsitate ospetsuan. 2 baino gehiagotan hotz eta gozi izan nintzen, baina eutsi egin nion. 1893an fizikan graduatu nintzen. Eta 1894an matematikan. Parisen Pierre Curie ezagutu nuen, eta arekin partekatu nuen nire bizitza eta laborategia. Zientziarekiko genuen interes partekatuak elkartu gintuen, eta 1895an ezkondu ginen. Ai, ze zoragarria, gauza asko ikertu zenituzten elkarrekin? Ai, ez duzu ideiarik.
1897 aurrera, Pierrek eta biok uranioa zuten mineralak aztertzen hasi ginen. Ez genuen gure laborategirik eta gure ikerketa gehienak gaizki aireztatuta eta prestatu gabeko espazio batean egiten ziren. Garai hartan, ez genekien horrek gure osasunari kalte egin ziezaiokenik. Zergaitik. Beno, hasieran ez genuen ezer nabaritu, baina denborarekin oso nekatuta sentitzen hasi nintzen. Ubeldurak agertzen ziren arrasirik gabe, eta batzuetan ezurrak izugarri min egiten zidaten. Hori gertatzen zen oso indartsuak eta arriskutsuak ziren elementuak erabiltzen ari ginerako, eta ez genuelako eskularrurik edo babesik erabiltzen. Ez genuen leku egoki batean ere lanean ari. Orain, badakigu lan mota hau kaltegarria izan daitekela neurriak hartzen ez badira. Horregatik da garrantzitsua zientzialariak beti segurtasunez lan egitea. Gauza berriak aurkitzen dituzten bitartean beren osasuna babesteko. Baina ikerketa horrek guztiak fruituak eman zituen, ezta? Noski, 1898an polonio deitu genion elementu kimiko baten existentzia iragarri genuen, nire maite Poloniaren omenez. Urte berean, beste elementu berri bat aurkitu genuen, radioa. Iluntasunean distiratzen zuela zirudiena. Gure ikasketetan zehar, hitz berri bat erabiltzen hasi ginen aurkitu genuena azaltzeko. Erradioaktibitatea. Zer da radioaktibitatea, Mari? Material batzuek askatzen duten energia ikusezin baten antzekoa da, eta erabilgarria izan daiteke, baina baita oso arriskutsua ere, kontuz ez bazauden. Harrigarria, hori guztia aurkitu duzu, harrituta nago. Harrituta nagoen bezala. Hainbat sari irabazi dituzu zientzialari egindako elkarpenen gaitik, ezta? Bai, hain zuzen ere. Historian fizikako Nobel saria irabazi zuen lehen emakumea izan nintzen. Saria nire senarrarekin eta Henry Becquerel izeneko beste zientzialari batekin partekatu nuen. Parisko Unibertsitatean katedra izan nuen eta lehen emakume ere izan nintzen. Geroago, kimikako Nobel saria ere irabazi nuen. Bi Nobel sari disiplina ezberdinetan, sinestezina. Bai, baina ez zen beti erraza izan. Denboran, bidaiatzen duen laguna. Zientzian, emakume izatea oztopo handia zen. Batzuetan, ez ninduten serio hartzen, baina ez nion inoiz ikertzea dutzi. Denborarekin, frogatu ahal izan nuen bai emakumeek bai gizonek ikertu eta zientzian lagundu dezaketela. Noski, esango aldizut oso pozik jarriko zaituen zerbait zoragarria. Zure alaba, Irene Joliot-Curiek, kimikako Nobel saria ere jasoko du bere senar Frederick Joliot-Curierekin batera. Ai, oso pozik jartzen nau, baina ez nau harritzen. Irene bikaina da, zientziarekiko eta zehazki erradioaktibitatearekiko grina heredatu zuen. Nire beste alabak, Idek talentu handiak du musikarako eta artetarako eta oso ondo idazten du ere. Ziur nago urrutira iritsiko dela. Nire alabak dira nire harrotasun handiena. Mari, zera horko emango zenieke etorkizuneko aurri? Ikasteari eta galderak egiteari ez ustea izango nieke. Ezagutzak mundu aldatzen du. Oso aur jakinmintzua nintzen, eta jakinmin horrek gauza berriak aurkitzera eta bi Nobel sari irabaztera ere eraman ninduen. Nire garaian, ia inork ez zuen sinesten emakume bat zientzialari izan zitegenik. Baina oker zeudela frogatu nien. Gainera, esan nahi dizuet ez izan beldurrik mundua ezagutzera egiteko. Parisera joan behar izan nuen eta hizkuntza berri bat ikasteko. Eta esperientzia zoragarria izan zen. Amaitu aurretik, bizitza osoan zehar nirekin geratu den pentsamendu bat partekatu nahi nuke. Mundu honetan ez dago ezer beldurtzeko. Ulertu besterik ez. Orain da gehiago ulertzeko garaia, gutxiago beldurtzeko. Ze inspiratzailea, aholku bikaina da, Mari, eta ziur nago oso erabilgarria izango dela etorkizunako aurrentzat. Eskerrik asko gaur gurekin egoteagaitik. Ez horregatik, denbora bidaiari maitea. Plazer handia izan da nire istorioa eta nire bidaia partekatzea. Laster arte!
Gaur, Marie Curie ezagutu dugu. Bere herrialdean unibertsitatera sartu ezin izan zen neska bitxi bat. Isilpean ikasten hasi zena eta 2 Nobel sari irabazi zituena diziplina ezberdinetan. Bere ausardiak eta metodoak medikuntzan eta ikerketan egunero erabiltzen diren tresnak eman dizkigu. Eskerrik asko iraganerako bidaia honetan gurekin bat egiteagatik. Hurrengo atalean bere ideiekin eta aurkikuntzekin mundua aldatu zuen beste pertsonaia bat ezagutuko du. Historiak ahotsa du hau izan zen. Laster arte!